azken aldian badakigu lokatza terminoa bera ere ezaguna zaigula, Lourdes Iriondok kantuan bere egunean esan zuen bezala, ezta lokatzetan gabiltzalako zikintzen gara, eta hura hartuta ere lokatza izeneko podcast feminista ere egin zuten, Lore Agirrek eta kuadrillak, duela gutxi ere gurean izan zen Ines Osinaga, eta harrek ere nolabait ere lokatzetan makurtuta eta zikintzen ziren emakumeak goraipatzen zituen, eta lokatzetan ibili izan den beste gizon bat ere goraipatzera datoz gaur, Ainhoa Gorostizu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izena aldatu dizu. Ohitura dudan bezala Ainara Gorostizu, esan orduko jabetu naiz, eta Jose Maria Agirretxe, arratsaldeon. Gaur paiazorik ez dago, hemen gaur sudurgorri bakarra ni naizelako, hemen txolako pinporta bat atera zaidalako, ze sudurgorriak enduta gaur kontu serio eta esan behar nun, baina ez du zertan serioa izan, ze uste dut Jose Maria Auzmendi, ze hori aipatu behar dugu Jose Maria Auzmendi, irrifar batekin gogoratu behar dugula, ezta? Ni uste dut berak merezi zuela hau, ze nolabait ere esan dut lehen omenaldia egitera zatoztela, eta hori zuentzat ere zaila izango zen, jakinda, haundien gixara, haundiek gero txiki nahi izan, eta omenaldirik eta benetan haundia denak omenaldirik eta ez duela nahi izaten, eta Jose Marik berak ere ez zuela omenaldirik nahi. Hala zen, Jose Mari pedagoga lokatzetan, ari gustatzen zaiona zen, jolasean, lokatzetan, lanean ibiltze hori, ez da, gaixotu zelarik, badira 5 bat urte, ikusten genuen, bere legatua jaso egin nahi genuela, ez, eta esaten genuen elkarrezketa bat, elkartu, baina omenaldi kutsua zeukan guztia saiesten zuen, ze beak beti lana fokuen atzean egin nahi izaten zuen, beti bigarren planoan, jendea zaintzen, goxatzen, jendeari indarra ematen, eta, ez genuen lortu bizitan omenaldi bat egitea, bera alakoa zelako, oso humila eta pala zelako, eta, liburu honekin egin nahi izan diogu omenaldi bat merezi zuen. Orduan, humila eta apala. U eta A izkia bintzat erabilita. Ze atik zetara, Jose Mari, hitz mordoxka bat bada, eta gainera berak erakutsitako bidetik, zuek ere gauzak auzolanean egite zale zareten horrekin, libururako ere auzolana egin duzue, eta iaia 20 bat idazleri, edo 20 bat laguni bintzat eskatu diozue, Jose Mariren gainean idazteko, ezta? Tartean ditugu Amaianen Lujanbio bat, Joseba Sarrenandia bat, Sarasua. Egia esan, guretzat oso ezaguna da Jose Mari, hezkuntza, aizia, irrigintzan, gabiltzan nontzat, ez? Baina ez dakinarentzat, ezagutzen ez duenarentzat, esan zure baiaran jaiozela. Bai, Azkaraten. Azkaraten, gero Legazpira joan zala, kimikaria zala, fabriketan lan egiten hasi zala, baina kimika hori ere beste lakoare bazuen, Legazpiko kulturgintzan, herrigintzan murgildu zan, euskararekin eta euskalgintzan hasi zan lanean, hortik pedagogian aurrekin, magisteritza ikasi, irakasle moduan lanean hasi, eta hutsunea ikusten zuen tokian jartzen zituen bere helburuak. Horrek pista bat ematen digu, ezta? Ze kimikaria izan da Legazpian, badakigu, han enpresa handi bat badela, han ibilitakoa ere bazen, baina hala ere nunbait horrek ez zuen asebetetzen. Eta berak hor beste grilla bat edo izan bazuen, ez? Ikastolan sartu. Irakasle elkartean ere bai, elkarte hortan, zebeak hortan sinisten zuen, ez? Danak egitekotan, zerbait egitekotan elkarrekin egin beharko genukela, eta ez gainera soilik irakasleek, baizik eta hezkuntza komunitate osoak, ez? Eta gero ikasin, hortxe segitu duzuenok ere, eredu horri segika, ez? Azken finean, hezkuntzaren sisteman ez direla soilik irakasleak, gurasoak, ikasleak, herria azken finean, ez? Ze herrigintzatik ere asko zeikin, Jose Mari. Jose Mari, utxune ikusten zuen tokian, jartzen zuen bere begirada, ez? Eta hausnartu itezun, proposatu itezun, jende artean eztabaida itezun, ekimen aurrera bideratzen zuen, eta berriro buelta, ez? Hausnartu, proposatu, eztabaidatu, ekintzaile bat, ez? Ze urtetan atzera egin beharko genuke hori da, ze bera izan zen nolabait ere ikasiko lehenengo koordinatzailea eta baita sustatzaile nagusienetakoa ere. Baina, klaro, garai hartan, bera kontu honekin etorri bazan Ainara, seguru inguruan batek baino gehiago esango ziola, zertan dabil gizona, hau ze, claro, momentu hortan ere zinaztuko dugu, ez, nola geneukan hezkuntza sistema, ez, eredutan eta banatzen hasita, sistemak, pribatua, publikoa, orain gaur egun deneko sistra baldin badaukagu, orduan ere izango zen alakorik, ez, eta orduan bera etorri eta esan, honi eman behar dugu beste itzuli bat, ez, beste era batera bizi behar dugu hau. Batek baino gehiago izango zituen bere zalantzak. Bai, inor gutxik sinesten zuen, euskaraz hezkuntzagintzako kazetari aldizkari bat egin zitekenik, irakasleen bilgune izango zen, ino gutxik egiten zuen horren aldea postu, ez? Baina Jose Marik, Patrizio Etxeberriatik Aztegi ikastolara pasatu zen lanera, beharra zegoelako, ikastola handitzen ari zen, euskaraz formatu eta zegoen jendea behartzen,
Eta handik, publifikazio legean aria eta buelta hortan ibili zen laben lanean, Gipuzkoako lehendabiziko liberatua izan zen ikastoren aldetik, hezkuntzakoa, eta, karo, errepide pila bat zeharkatu zituen, bazekien zer realitate zegoen, eta esaten zuen behar dugu bilgune bat. Behar dugu, irakasleok bilduko garen toki bat, lurralde guztietakoak, sare guztietakoak, eta euskeraz formatuko gaituen tresna bat behar dugu, ezta? Eta hortik sortu zuen, beha bezalako beste amets gile batzuekin, ikasi 1985ean, ez? Euskal Herri osoko, lurralde guztietako eta sare guztietako irakasleekin. Eta gaur egun ere, hor gaude, sare guztietako jendea eta lurralde ugaritakoa, ez da? Baina inor gutxik sinesten zuen posible zela hori. Eta duela 15 egun, elkartu ditugu baita ere, ondia gukin 500 zitzaile, hausnartzen, hezkuntzaz, euskeraz, eta bai, posible da. Beti erdigunean hori jarrita ez, batuko gaituen hori, eta kasuntan batuko gaituen hori euskera izango litzatekela. Eta erdigunean jarrita aurrak. Euskalgintzan hamarkada mazkigu aurrentzat, gazteentzat, helduentzat egiten, eta paradigma aldaketare bada aurrekin, gaztekin, helduekin, ez? Eta gu paiasok ezautu duen Jose Mari, zatoz jolastera, jolasen altxorra, abestiak, jolasak sortzen aurrentzat eta aurrekin, aurren inguruan helduak, kirolariak, kulturgileak, denetariko pertsonak, gero ere beste ikusentzunezko bat entzun Ilargiren Sekretua, begirada kritikoa ikusentzunezkoen aurrean lantzeko asmoarekin, eta gerora herrigintzan, bi proiektu importantetan ere parte hartu izan dudu ez, oinarri aur ezitzaien herrien sarea sustatzen, eta bizipoza elkartean, ez? Behar bereziak dituzten aurren elkarteekin ere lan eta lan, ez? Orduan, ikasitik haratago, ikasitik bertatik ere bultzatu ditu beste egitasmoak, beste eragile eta pertsona askorekin. Hor bizalto, ez da, batetik familiak bera ere parte hartu behar duela, ez? Prozesu guzti hartan, ez? Eta hor hazi aldizkariare sortu, eta gero herrira zabaldu. Azken finean, komunitatea bera ez dela bakarrik etxe barrukoa, ez? Herrikoa bertakoa dela, auzolanean lehen aipatzen genuen bezala, eta oinarriak beharko lukela, eta hitz joko ederrak egiten zituela, Jose Marik ere. Nik eskerrak eman dizkiotik asiriz, gure garaian zer padres da zeuden aldizkariak, eta ziezi, pizketik hasik sortua, ez? Bai, hori ere, beste utxune bat, ez da? Euskeratik eta hezkuntza lorretan ikusten zen irakasleak formatzen ari zirela etengabe, baina bazeon irakasleen artean kezka bat, guaigea, baina familiak garai hartan esaten ziguten San Googleen daude, ez da? Eta San Googleek esaten dizu A eta kontrakoa. Ez da, hortaz behartzen, eta hor Jose Mariren ideia izan zen garbi, behar dugu tresna bat, galbae bat, Euskal Herriko profesionalekin, egingo dan hezkuntzako aldizkari bat, baina familientzako, eta beti zehazten zuen, zabala, ez da familia gurasoak, ez? Hor bat ezteko, tribu oso bat behar dela sinesten dugu, eta ez gurasoen edo familia nuklearra, ez da? Eta ziezi oso begira dago, komunitate zabalari, ez da? Jose Marik hortan, berarentzako hezkuntza herri bat josteko tresna zan, ez aria, ez? Askotan jostunare erabili dugu hitz bezala, ez da? Hezkuntza zen, herri hau josteko tresna bat, ez da? Berak ala bizi zuen. Bai, eta berak helburu esan behar nuen, edo amets, ez dakit, ikusiko dugu orain ametsetik zen bat duen eta helburua gauzatu ote den edo, baina da Euskal Hezkuntza eredu propio bat izatea, ez? Azken finean horrek baldintzatzea. Lastima, segurazki hori guztiz ikusi gabe alde egingo zuela, ez? Eta komunitatetik, ez? Zuk aipatu duzu, koherentzia bat behar dugu, ez? Hezkuntzaren inguruan gabiltzan guztion artean. Hortik familia, hortik herrigintza, hortik administrazioa, hortik eskola. Nolabait elkarrekin elkarlanean jartzearena, ez? Baita komunikabideak eta beste hainbat eragilez. Aurrera egin nahi badugu, elkarrekin egin behar dugu. Ez du balio, eskolan balore batzu lantzea eta komunikabidetatik adibidez beste batzu jasotzea. Eta komunitateak hor hartzen du indarra eta Jose Mari hortan sinisten zuen eta hor ere jarri zituen bere indar guztiak eta liburu honetan atik zetara irria eta besarkadare bat daude. Bai, halakoak behar du ez da, igurtzitik ere behar dugulako. Prozesu honetan eta hezkuntza legea egosten eta idazten eta ari dan prozesu honetan,
eta liburuz askotan esaten dugu, ez, Josemarik bizio handiko pertsona zen, ez da, eta 2018-erako Josemarik 2017 buelta hortan ondua zeukan hezkuntza proposamen bat, ez? Gaur egun edandu, hezkuntza legeak hortik edandu neurri batean, baina berak ja aurre erdigunean jarriko zen Euskal Hezkuntza Sistema bateako oinarri oso sendoak, 25 urtean junda jartzen, baina 2018-erako 2017-erako idatzi eta ikasik idatzi eta zeuzkan, ez da? Bilgune horri, ez, batuko gaituen horri begira, eta ez bere izten gaituzten gauzei begira, ez? Ikusmira zabalekoa zen, talen esan dugu, eredu propioa landu bai, baina kanpoan dauden ereduei ere erreparatuta, eta zergatik ez, kanpoan funtzionatzen duenak edo ongi egiten denak gurera ekarrita, ez? Italian izan zen, eta Tonucci egarrizun bertara, eta kursalen genituen jardunaldiak, Austrian izan da, Estonia eraman gintuen, Finlandiara, Kataluniara, Kubara, mundua zeharkatu genuen Josemarirekin, kanpotik ere ikasi nahi geunelako, ez, eta kanpoko hori jasota geuretik ere sortzeko, ez, eta nik uste dut gaur egun Euskal Herrian egosten ari dana, eta bertan jaio diren hainbat proiektuk ere badokatela ere kanpora zer erakutsi, ez, eta hortan aberatsak gara herri bezala. Zu badakizu gainera, hortaz ere zerbait Josemari nola lortu jende askoren implikazioa, jende askok zu segitzea, ez? Eta hor hitzgakoa edo zein dan, baten esan dugu, hori Coca-Colaren formula eta ez dizut esango, baina zuek hemen zantzu batzuk ematen dituzue, ezta? Pasioa jartzen duena hori batetik, eta gero ari dena, zertan ari den hortan sinisten duela ikusteak ere asko laguntzen duela, ez? Ez dakit nik ez dagoat oso garbi, baina zuk oso garbi baldin badaukazu eta sinistuta baldin bazade segiko dizut, ez? Eta susmoa daukat Josemarirekin antzeko gertatzen zala, ez? Bai, bera sinesten zuen ikasin esate baterako, eta bildu zituen, jende desente, dirua ere jarriko zuen jendea, eta liburuan askotan esan digute, ezinezkoa zen Josemariri ezetz esatea. Berak, besarka batekin eta irribarre batekin, edozen proiektutara jendea biltzeko gaitasun handia zeukan, ez da? Jendekikotasun ikaragarria daukan pertsona bada, edozen lekutara joan izan ikastetxe batera gaur egun ere, herri batera, denek dute oroitzapena, Josemari zenolako zubigilea zen, zenolako jendekikotasuna zuen, jendea proiektutara erakartzeko ikaragarriko gaitasuna ze ilusioa transmititzen zuen. Eta Josemarik zeukan gaitasun bat zen, bestearen onena ateratzeko, ez? Askotan gu geu konturatu gabe, eta liburu egitean jende askok esan digu, ez daki zergatik, jozuen Josemarik nigana, nik ikusten ez nuen zerbait, berak ja ikusi zuen nigan, ez da? Eta gaitasun hori izan du, eta proiektuetan jendea ilusionatzekoa, eta ekintzara eramatekoa, zetzen gelditzen. Beak gauzak egin ditu aldizkariak, egin ditu hezkuntzako formazioak, material pedagogiko pila bat, oinarri bizipoza sortu, Eta bida, liburu honetan, bildu gaituzte, pailazoak, bertsolariak Maialen Lujambio bezala, Joseba Sarrendia bezalako idazlea, Euskal Herriko errekintza asko eta asko dago bertan. Bai, ze aipatzera ni Juan Josemari, hain zuzen ere, izkizizki baldin bagoaztera iritsita, ez, testigua, lekukoa, ez, eta hemen bai, marrazkian agertzen zarete, korrikan, hortxe, paiasoak, baina uste dut izki garrantzitsua dela, ze behar ditugu bide urratzaileak, Josemari bezalako bide urratzaileak, baina behar ditugu ere, haiei segida emango diotenak. Testigua nork hartuko bermatuta aldaukagu, ikuste alda gaur egun ere indarrik Josemarik hartutako bide horretatik segitzeko. Hemen daukazu testigua, Hori oso lan zaila da. Josemari nik uste bakarra, eta bakana izan zela, ze hainbeste gaitasun biltzea pertsona batek, halako langilea izanik ze ez zien 8 ordu, zenbat errepide, zenbat ordu, sekula ez dio muzin egin lanari, bakarra eta bakana izan zen Josemari. Hortaz, jarraitzaileok destilatu behar ditugu bere balioak eta geure egin. Bai, zesan zenbat kilometro ze hori da, berak asko zekien, baina beste zekien, bertara tokira joan da, bakartekin, bestearekin, eta denekin egon da, ez, baten bestearen berri izan, eta... Bai, hori zen Josemarin estiloa ikastetxera jun, umei begiratu, umen irriparrak ikusi, gurasoekin egon, entzun, zuzendariak esaten ziona bezalako garrantzia zeukan, garbitzaileak esaten zion horrek, ez da, hortaz, bai, eta onga esate bateako, Añez Dufokin urruinan, eta esaten zuen, zenbat aldiz etortzen zen ona gugana, eta beti nahizun, gure ahotsa entzunez, berarentzako etzan epizentroa Gipuzko hartasun hori, Euskal Herri osoa bizi zuen, bizi benetan, Josemarik.
Ez Urko, eta lehen aipatu dugu zure baiaran jaiozala Azkaraten, eta gaixori zegoela Gorriti, aztiak, dei bat egin zion, eta Maiopean, egurrezko kromletxaren erdian, bildu gintuen kulturgileak, irakasleak, aurrak, zerua, lurra, borobilean, hausnartuz, bertxotan, kantuan, dantzan, ze munduan bizi garen, eta ze mundua amesten dugun, eta ze bidein behar dugun horri begira, ez? Eta nire liburu honetan, hori dena jasotzen dela. Hemen ere badago, hausnarketa, badaude propuestak, eta badaude aurrera begiratzeko bideak, ez? Jose Mari ezagutu genuen, eta berarekin proiektuetan parte hartu genuen partetik, ez? Oso liburu aberatsa da, eta atzera begira baino aurrera begira ere jartzen gaitu. Ni uste edozein nintzat irakurtzeko modukoa eta interesgarria handikoa. Esan duzuna esan eta gero Jose Mari ez zait amaiera hoberik bururatzen, eta ni euritanta banitz nire malkoak irriste egingo luken bezala, malko gehiagok irriste egin aurretik, horixe egingo dugu, ezta? Deialdia gure ikusleei, hementxe dagoela ikasiren liburua, Euskal Pedagogoa lokatzetan. Zorionak zuei, bai egindako lanarengatik eta baita Jose Mari bezalako gizon handi baten lekuko hartzeagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Urko.